Kaixo guztioi, bideo honetara. Bueno, hemen azalduko dugu gatz bitarrak bat, gero hongo da beste bideo bat gatz bitarrak bi. Kasu honetan bakarrik azalduko dugu metala esmetal batekin batzen denean. Argi utzi behar dugu, esmetal hauetan ezin daitekeela egon hidrogenoa da oksigenoa. Ze horietan hidruroa, koksidoak eta nidridoak agertuko ziren. Bale? Kasu honetan izango da metala gehi esmetala eta esmetal honetan ezin daiteke ez oksigenoa, ez hidrogenoa egon. Bale. Orduan, joan gara ikusten lau adibidez berdinekin zelan deitu sistematikoan, estok eta tradizionalean. Argi izan behar duzuena da, uro atxizkia agertuko dela esmetalean. Uro atxizkia. Eta hori da gehien bat, esatez da ezberdintasun bakar. Zelan doa, hasten gara honekin, bale? Beti bezala, sistematikoan erabili behar dugu aurrezkioak. Mono, di, tri, tetra, bai? Orduan da, sodio, eta orain erabilizaket nola honek bat daukan hemen, bai? Goratu ezer ez badauka horrek esan nahi du bat daukala hemen jarrita. Iazten dugu sodio, mono hautazkoa da, nik ez dut jarriko, eta orduan da kloro, baina nola jarri bar diodan atxizki hau bihurtzen da sodio kloruro. Berdina egiten badugu bigarrenarekin, geratuko zaigu disillar sulfuro. Kasu honetan bezalase, bat eta bat hemen daude, beraz da burdin fosfuroa. Eta azkenik, kasu honetan, di-berun karburoa. Esatea dela karburoa eta ez karbonuroa, horretan asko erratzen gara, bale? Eta baita ere nitruroa eta ez nitrogenuro. Hoiek ustut besteren bat dagoela, baina hoiek dira garrantzitsuenak. Bale, azpimarratzen dugu ezberdina dena. Ezberdina da hemen agertzen den uro hori, bale? Beste guztia orain arte bezalako izango da. Orain estok egiterakoan, beti bezala jartzen dugu lehenik eta behin. Metala, sodio, gero hemen jarri barko dugu atzetik berriz ere kloruro, bai? Sistematikoan bezala kloruroa, eta erdian jarri behar dugu sodioaren balentzia. Kasu honetan sodioak erabiltzen duen balentzia bat izango da. Baina lola sodioak balentzia bakarra daukan, gogoratu ez dela parentesia jarri behar. Beraz kasu honetan, parentesia ez dugu jartzen, eta geratzen zaigu sodio kloruro bezala. Orain, bigarren honetan. Bale? Igotzen baditugu zenbakiak, geratzen zaigu sufreak daukala bi balentzia, eta zilarrak bat. Orduan izango zen zilar, gogoratu zilarra balentzia bakarra daukala, beraz dugu jarri behar parentesia, sulfuroa. A ber, ze balentzia erabiltzen duten kloroa, sufreak, fosforak eta karbonoak? Fijatzen bazarete, oxidazio zenbakien taula edo balentzia taula erabiltzerakoan, adibidez jarriko dut hemen, bai? Agertzen zaigu normalean horrelako zerbait. Imaginatu, kloroa, eta agertzen zaigu bat, 3, 5, 7, eta gero hemen minus bat. Orain arte iaia beti erabili ditugu balentzia hauek positiboak direnak, eta orduan esaten dugu klorak lau balentzia edo lau oxidazio zenbaki ezberdin dituela. Baina, gatz bitarretan, uro jartzeaz aparte, negatibo hau erabiliko du bakarrik. Horrek esan nahi du, kloroak kasu honetan balentzia bakarra daukala, ez lau, balentzia bakarra. Beraz, uro atxizki agertzen den bitartean, goratu uro eta balentzia negatiboa sinonimoak dira. Nik kloruro hitza jartzen badut, jakingo dut kloroak bakarrik erabiltzen duela bere balentzia negatiboa, eta ez beste balentziak. Nik begiratzen badut, sufrearen kasuan, sufrea dauzka 2, 4, 6 eta minus 2. Sulfuro hitza hau da gatz bitarretan atzean, eskuinan aurrean, atzean jartzen dudanean, uro atxizkia jarri behar diodanez, ni badakit sufrearen balentzia izango dela minus 2. Beraz, zenbaki hau igotzerakoan, nola hemen geratzen zaidan 2, bai, badakit ez dagoela simplifikatuta, eta orduan ja badakit zilarrak erabiltzen duela bat. Orain ikusiko dugu ze kasu hau simplifikatuta dago. Baina argi geratu behar dena da, atzean dagoen metalak, uro atxizkia daukana, bere balentzia negatiboa erabiltzen duela. Fijatzen bakarra kasu honetan daukagu burdina eta fosfora, ezta? Orduan, burdinak bi balentzia erabiltzen ditu, 2 eta 3. Zenbaki gotzen baditugu gora, bai? Kasu honetan hemen bat geratzen da eta hemen bat. Zer gertatzen da? Begiratu behar dugun zenbaki hau da. Hemen geratu behar zaigu fosforak erabiltzen duen balentzia. Esan dugun bezala, fosfora atzetik doanez eta uro atxizki erabiltzen duenez, minus daukan balentzia erabil behar du. Beraz, hemen 3 bat agertu behar da, eta ez bat. 3 bat agertzeko egin dezakegu gauza bakarra da, zenbaki hau bideriru biderkatu, eta hortaz, hau baita ere bideriru biderkatzen dugu. Orain fosforak badauka 3 bat, azkenean horrek esan nahi du aurretik simplifikatuta zegoela. Orain fosforak badauka 3 bat goian eta burdinari geratzen zaio 3. Burdina 3 balentzia dauka? Bai, beraz ondo dago. Orduan, hau izango zen
fosfuro bat zeinetan burdinak erabiltzen duen balentzia 3 da. Errepikatzen dut, zein dan prozesua. Niri ematen diate hau, igotzen ditut bi zenbakiak. Eta fosforoaren gainean geratu behar zaren zenbakia da bere balentzia negatiboa. Nola hasiera batean bat neukan, modu bakarra 3 hori lortzeko da zenbaki hau bideriru egitea. Baina zenbaki hau bideriru egiten duanen, zenbaki hau baita ere bideriru egin behar dut. Eta hemen agertzen zaidan, zenbakia izango da burdinaren balentzia. Zergaitik jakin behar dugu hau, ze orain dakigu, hau izango dela. Hemen jarriko dugu burdin, parentesi artean 3 sulfuroa. Eta kasu honetan antzerako parezido. Nik igotzen baditut zenbakiak, hau igotzen dutona, eta hemen gertatzen zait pi, hau igotzen dutona, eta gertatzen zait bat. Ze gertatzen da? Karbonoak dauka bi lau, baina bere balentzia negatiboa da -lau. Hemen agertzen da lau? Ez. Beraz egin behar duena da bider bi. Lau geratzeko. Eta hori bider bi egiten badut, hau baita ere bider bi. Orduan, orain karbonoak badauka lau goian, erabiltzen du bere balentzia negatiboak, eta berunak erabiliko duen balentzia bi izango da. Beraz geratzen zaigu, berun bi karburoa. Eta tradizionala egiteko beti bezala. Zenbaki, izenen ordena aldatzen da, hasten gara kloruro izenarekin, kloruro, eta orain begiratu behar dut, metalaren kasuan, iko, oso, hipo-oso, periko kasu honetan, sodioak balentzia bakarra daukanez, erraza da, iko jarri behar zaio kloruro, sodikoa. Hurrengoan gertatzen dena da sulfuro, eta berdina, nola zilarrak bakarra daukan, goratu ez dela zilarriko, baizik eta argentikoa. Orain, hemen, fosfuro, ze balentzia erabiltzen du burdinak? 3, beraz, nola 2 eta 3 daukan, erabiltzen du bere balentziarik handiena, beraz, iko, ferrikoa. Eta ez burdiniko, ferrikoa. Eta azkenik, hemen berdina, baina kasu honetan, berunaren balentzia dira 2 eta 4, eta nola txikien erabiltzen duen, izango da osorekin. Beraz da, karburo, plun boso. Garrantzitsuena hemen, jakita ez metala bakarrik erabiltzen duela bere balentzia negatiboa, eta uro jarri behar zaiola. Gainontzeko gauza guztiak, hau beste kasu batzuetan baita ere gertatzen da. Eskerrik asko eta agur.